Ze ondo musika hau joa egiteko. Baitare, karate egiteko ere. Za! Za! Ia! Xa! Txa, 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 txa! Listo! Hautsi dut, 3 zatitan, metakarpianoa. Ai, ama! Ikusi duzue, musika hau joa egiteko nire ustez aproposa, karate egiteko ere bai, baina gaurkoan aukeratu Jurgi aurkezteko. Ongi etorri, Jurgi. Apa, eguerdian. Jurgi, Bilbon daka jatetxe bat, fusionatzen du euskal sukaldea eta asiakoa, eta gaur hemen egongoa guri erakusten. Jurgi, ze karri errezeta, ze errezeta karrituk? Gaur ringo dugu lan apurtxu bete espeziala, sapoaren gibla zeiniko fua, algan hori pralina eta misonesa bategaz. Hau deka, ikusi zuen, fusioa ja etorri da, eta zeingo deu, ondo pasa, eta asko ikasi, adi lagunak. Bueno, lagunak, gaurkoan hemen Jurgik esango igun nundik nola ibiliko gehan. Osagai desente da gau maiganean, eta ezaiguk pausuz pausu nola ingo deun errezeta hau. Bueno, lehenko engo gundena da, sapoaren gibelaz foa, ezta? Orduan engo gundena da, sapoari estiek atara, garbitxo apurtxu bet, da gero nazketa bat... Atan gibela egite zaion bezala, ezta? Ordu azkan benatxo horiek eta kendu, eta txukun utzi, ezta? Bardin, baina arrainegaz. Ze gauza ona, eta ze arrai sustantzia dakan, Iusine, majoa deko, kontu zibilioneaz freskoa espada normalien harin igerten da, eta bueno. Garrantzitsua oso fresko izatia, ez da, orduan. Nik egia esan, lehen da biziko aldiz, arraian gibela, elkatno jatetxean probatu nun, bakizu, Aitor da, hor dago, sukaldari buruare bai artista bana, eta beti gustatzen zaio arraian partek ematia, eta burbuina, eta beste gauza batzuk ez ditetan esango gontxe hemen. Kaskeria. Kaskeria. Bueno, eta kontaigu, hori garbituko jau, eta ze osagai botako izkio. Gero botako txagurtxu bete zitzimi piperra utxe, Japoniako piperrautza, gero sake da, arroza zeiniko fermentazioz baseko, ardoa. Edari bat, ez da? Ardoa, han japonen nihonzu deitzetie, gero mirin, sakien bardine da, hori hau, ez da? Bai, alkohol gitxietxo daudeko, eta gozoagoa da. Ospin bezala erabiltzen dare bai, ez? Ez, hori ardo gozua da, no? Ardo gozua. Horreku bai ospine, arrozan ospine hortxe deku, da gero soja purtsu bet. Da horrekaz, boste osagaiekaz, horraz errez jen da. Eta gero zen denbora egosi behar da bai? Gero ordu erdi lurrinetan egosiko du. Ordu erdi lurrinetan. Oso ondo, bikain. Pentsatzen bildu ontzi baten sartu, nola jarriko dugu? Film baten egingo holan zilindrotxu bet, eta turulo bat prestatu. Turulo bat, eta holan egosiko dugu. Bikain, gatzare bai bota berko jo, soja emango dio gatzan puto? Piperrautzaraz, bueno, normalien... Alineatu bagatuko da, ja. Soja apurtxu bete gatzitxu edalez, horreaz, ja, nisto. Bueno, hori izangoa plateran oinarri ja? Hau gana lagungarri bezala, o nola zia gaztoria? Honek guarrezino bezala. Bueno, alde batetik pralinen, bueno, algan horin praline bat ingo dugu. Praline bat deitzen dio beti frutu lehorrak txikituta, azukrekin naztuta. Hau zer da, praline trampantojo bat izango bazan bezala? Algabe ziketute dauelez, nik horra zikiote praline. Bale, hau izango zan frutu lehorra, ez da? Bai. Ze alga dekau? Algan hori. Normalmente, bakizu, hori sushi eiteko erabiltzen da. Gentik horraitik ezetzen da purtsu egizau. Baina guk beste... Eta hau badago hain berde eta ez dago hain iluna, normalen iluna gotopatzen deula? Ez eta zunakin igual iluntzen dalako? Ez, markan arabera. Marka kalitatek eta desberdina daudelako. Edo igual zarra hua da, purtsu bete iluntzu hau egoten da, bai. Bikain, bale, eta zingo dugu, nola prestatuko dugu? Hori ingo gune da, sartagin baten edo kasulatxo baten egosi, hau bai, soja, arrozen ospine, sake eta mirinaz bai. Eta dasi salda bategaz, apurtxu bet. Gero dana egosik dagoenien, tritura ingo dugu,
Vale, eta hau zer dek adibidez? Hori de dasi salda iteko. Zer dek dasi salda hori? Dasi salda da gure arrain saldie, baina Japonen erabiltzen dara. Vale, eta liofilizatuta eta lehortuta eta hola aberazgarri bezala erabiltzen dara. Bueno, beste bat hau iteko, katsubusigaz, katsubusi amendeku beste urrengo... Hori arrai lehorra bezala, ez da? Atun, bueno, egaluse lehorra da. Bai. Honeaz be, katsubusi, oza, bueno, kaldo, salda dasi be iken da, ez da? Baina, bueno, gaur modu onta ingo dugu. Bai. Vale, bueno, eta hemen beste osagai hauekin, bai, hemen zitriko hauekin zingo dugu. Horrengo dugu pontu saltza bat. Pontu saltza da, purtsu bete zitrikoa, ez da? Gozoa da, arrainentzako, okelantzako erabiltzen da, baina geurre kasu honetan, arrainentzako erabiliko da. Eta nola prestatzen da hori? Soja purtsu bategaz, honek alga konbugaz, katsubusi egaluzearen zeragaz, limoi eta naranjie. Eta gero, apurtxu bete testurizetako erabiliko dugu gel krem. Gel krem, vale. Eta hau zer dek? Ardua? Hori de mirin, bai. Mirina, vale. Bikain. Bueno, eta ikuste dator, guendik eta gauza gehiago eskaula iteko. Kontatu dugu, gabe. Azkenengo ingo dugu maionesa bat. Vale. Misoaz dauelez, bani deitzezet misonesa. Misonesa, oso ondo, vale. Maionesa normal bat. Arrautza, oliva bat, eta piperrautza, gatza, eta miso gorrize. Gauza erraek hau, Bai, hori de... Sustantzia erra emateziok, Sojaz egin dan fermentazio bat, ezta? Osa, soja pasta fermentatu, eta guk ekarri dugu gorrize zapore gizio deko. Gero zuritxu apurtxu bete suabia hau izeten da, eta bueno. Bikain, eta hor dazkaun gero ja sesamo eta beste piperreta xipuleta horiekin. Dekoratzeko apurtxu. Dekoratzeko gainetikan. Zino, be. Zerrekin lagunduko ja, zerrekin jungo nauni? Ba, zuk elegi du, gura zu bestiek kendu. Bai, nik bestia garbituko eskilat, eta gero osagai hauekin naztuko eskilat. Eta egun nahi bak, ze hauek egozten... Nik algan horin pralinen got igual. Venga, bikain. Kasuelatxo bat biharko zuen gozen juteko? Hemen dazkak, ze txikitxo hau nahiko? Horraz, niko, bai. Ura jarreko ziot? Ez. Onino ez. Vale, bikain. Nik egin gotena da, iruzatiken edo lauzatiken bai. Mostu eta prestatu. Bai. Vale, nik ingo jatena gau mai gainen jarri, eta garbitu dena txukun, ez da? Apurtxu bete, bueno, igual erdiziaz, sobra nokiko igual, Nahiko erdi honekin, orduan, pieza honekin. Bai. Eharra da, gainea, gibel hau, ni plantxan jandare bai, vuelta hola pusketa gatza batekin, eta nola itxasoko zaporiak nola etortzen dian, Osa, gente, fua esaten duzun dien, igual pentsetzen dugu beste gauze bat, ala, ez da? Baina, bueno, itxasoko gauzekaz be, gauze gozoak iken dira, ez da? Gordeku... Seguru, baiet. Angel Leone Kadizekoak horrek behituzlako... Artista hutza, Artista hutza, Eta egia zan, askotan tripakik, arrainan historik, asko basakarretan bukatzen du, eta egia zan daude aprobetxatzeko era asko, ez da? Hori da, sukalde aprobetxatzeko sukalde era. Dudik gabe. Bueno, gure betiko kulturen, zelan, txarrikizek eta... zelan da, gure... Bai, tripakik, txerriak. Artxoan geusek eta barrukizek eta erabiltzen duguz beti, ez da? Ordene, bueno, barrainaz be, aldi ezelako... Dudik gabe. Olako geusek erabili. Dudik gabe. Eta esan dekena, beti garrantzitsuna, sano eta fresko egon behar dikagonek, ez da? Hori importantie, ez inoiztok izate ekarti alako... Gibel bate ez dauela ondo eta bota. Eta ezin erabili, ez da? Bai, orduan, usaitzen bat zuen. Nik hori askotan zate. Duda da honian, kendu. Batzutan hori asko bat, edo zer gauza, etxen irikita. Duda limaka gaizki abil, ez? Usine badeko, ja, hobeto aldatu. Bueno, ondori botxo, jatetxia, noiz hasi itzan historio honekin? Untxe aprilien, 5 urte ingotez, ja, jatetxiegaz. 5 urte, Bai, lehenengo, arata hona bilnaz, Japonian bebai, Madrilen, bueno, ja zen hauen, ja, ordu eda nire jatetxe ibileko eta guztitzatena eiteko zukaldien, ez da? Beti eukan hori buruan, esateguan beti ion naiz eta ikasten da alde batetik bestea, ire helburura iristeko? Beti guziote jatetxe idi, nina zukalde familikoa, nire konture ibilnaz beti, da, bueno, azkine bat neuken bizen dute dara pageu da monteu, baina, bueno, koste da purtsu bet, baina, bueno, niko posik gabiz. Baina, ire etxian adidez, inorrezuan zukaldari, o bai, o... Amuma purtsu bet, bueno, amumari zukaldien... Amumak beti dia zukaldarik, ez da? Amumak zukaldien oso ona, baina, bueno, eureke beti baserriz edeku gerniken, da eureke... Eta etxeko zukaldari, o amona izan da jatetxen bateko? Etxeko zukaldari, baina jatetxen bibile gonda, bai, da, bueno...
Baina, sukalde, aiketa ama ez die, hemen mundukoak eta beste useotzetra da diketen dieta. Dikain, eta ia adibidez. Ekin ja nahi uan Japonia jun ikastea, fusio hau ja buruan eukan? Edo nahi gabe bidiak eraman digonea? Bidiek eramazte, bueno, sukaldera bidiek eraman nau. Ikasle txarritzalako? Ez, ikasle... Nei hori gertauzete, horregatik zote. Ikasle, bueno, matematikatan nazo nahi zen, baina... Aleman da, inglés, da horrek eta beti entes ondo berbat. Bai, nerezkin alderantziz, ni adibidez hizkuntzetan beti gaizki, irakurtzen gaizki, matematikan nahi gabe ikasten dira, nahi gabe, bai. Uste jat, anaiak eta nola beti xoxala apurtez izkitzaten ja ikasi nila nahi gabe diruak udeatzen da, harri ikasi nila nik, batuketak eta kenketak ondo egiten. Bueno, generan, birren aztezarenin, beti zaten da, ezta? Da, ni bai, sukaldera heldu nikian apurubete de rebote esaten dana, ezta? Udeko bier bat topen hauen, han Guggenheim katetxien. Nun? Guggenheimen, neruan, amazaz biurtegaz, almazen niru moduen ibil nikien ude baten. Bai. Eta handik urren urtien sukalderetz eskolera punten nikien lehioan, da horra zin nikien. Ona. Baina, gure barik, esan guaten inoiz ez nagoen, pentseu sukaldien ibiliko nikinik, da... Eta adibidez... Normalin kuadrilla da joaten ginen nien, nik normalin garbitu, oza... Iku batakin da garbitu, Batak askoiz, baina, garbitu bat. Eta zesan bernian, Jurgi, nola inuan geho saltua, esatekela gozta, Japonean nahi dia jun, ibilbidea nahi dia garatu? Bueno, lehengo... Bueno, pintxo batan da, bertoko jatetxetan ibilinkien, boroan da gero ja, hotel baten hasi nikienan getxoaldean, igeretxe hotelien. Bai. Eta gero handik, gure hartuko tamen apurbet. Bai, heldu lazai. Gero handik, baina, sukalde japoniarra hasi gilez, bueno, beti ziondotu buruen, bueno, jake sukalde japoniarra iketen, japonero jamiko, ezta? Apurbete... Dudi gabe. Bertan aberslan eiken dauen, da... Hemen, gauza baina idea galdetu. Botako jatu idana pixautazio dana botako jat, bat koitzetik pixka botako jat... Bakotxetik apurtxu bet, lehenengo sapuan gibela ipiniko dugu. Pusketetan, hola osoikan utziko iskiat? Osori pe barrainotu ze, gero turutu egingo gulez, ez da problemari. Baina berta botako ditut? Bai. Vale, berta bota, eta ingo deuna da, bertara bota, bai piperra, soja, esan dedekela elkau... Sake, ez da? Sake, mirin eta ospine, arrozan ospine. Vale, eta hau? Apurtxu bet. Sesamolioare bai, tanto bat, ez da? Bai, apurtxu bet. Vale, adibidez. Trat. Listo. Venga, sesamolioa, trat. Venga, danetik pixkat. Vale, hau horrela, vale, hau martxan hartzeko. Oide, gorrei maiok, oso ondo, guain hemen behiku hai, eta hemen gora. Honek astramanko luga zen, oide. Igertzen da, ez da, etxin ez duela... Zua eta eman metxa, ez da? Etxin askorik ez dute daukien. Bueno, eta Japonen, nola izan nuan hango ibilbidean, oroitzapen dazkak bertakuak? Oso desberdina da guk hemen esatzen deuna Japoneko janaria eta han ikusten deuna? Bueno, baita ez, osea, danetari eta, ez da? Ja, segun. Normalin han egin dagoena dakiz daude, jatetxe bat, hemen Japonian jatetxe baten danetarik aldo zu jan. Han normalien zu kaletik joate zara eta jatetxe, osea, dauz igual ramen jatetxe bat, bakarrik ramen jateko. Espezializatuak, ja. Beste bat jakitori, orduene... Bai, hemen bezala babaten juteaiz parrilla arraia jatea eta bestia txuleta jatea eta bestia... Han eureti oso metikulosoak lanerako, da orduene, guztetezak euren bierra ondo ekie, orduan, bueno, bakotxak egin dugu berana, eta... Bueno, niri baten paseaten, uli baten joan, da... Ia paindik izen, ezin txabalez nia ze berbariken, ze berak ezaban ingles jakin. Bai. Ez deten, guzen ulie bai, eze balako ondoingo beran bierra, nia ze... Eta hilia moztu gabeatea itzan? Bai, beste leku batera jamazin inglese jakibiena eta... Eta ezin nio bat opeia batzukin esan nola nahi joan moztu, marrazki bitarte... Esan bai, berak ezaban guzen, berak... Claro, noretzian guztiz ondo ulertu, ezuan... Eurek egiten bierra ondo-ondoen, da horreik egiten espezializeu, ez da? Guzo bate ondo egiten, da, bueno... Ze ona. Barik etxubete txiko ez da zu oneri? Bai, noski, barillak dementxe dakak, heldu, emaiok meneo bat horrei, eta gero adibidez, junitzen da zema denbora hon zinan bertan? Iru hilabete, bai. Ze hon zinan, turista bezala ikusi eta ikasi, edo jatetxen baten sartutzen lanea, o nola inoa? Juaniken Bilboko beste sukaldari bete nire lagun baten bitartez, Juaniken sukalde bat, bueno, Espainiako sukaldaritza montetan. Vale. Orduan egon niken bi hilabete, bertan jatetxien, oza, bueno, Espainiako sukaldaritza erakusten, eta bertako sukaldarizeri erakusten zelan eken dan. Bai. Da, bueno, nik personala belegiten hauen da holan, eta gero jazkenengo hilebetie, bilinken biejan, ez da? Bertatik, bueno, jaten, da,
batez be... Goxatzen. Igual 10 kilo edo 15 kilo hartu nauzen behar da. Ez aldu esaten bere esango janariare bai garbia dala. Garbia dala, baina kantitatea kontrolatu inbiarrek, Sumoko izen ez da bestiek, normalien jente argala, zure muduko argalak izaten die. Bai. Da, bueno, jatekoa goizien benik zuzi eta jatena armosetako ez da, normalien ondo jaten da, eta, bueno. Nola ikusten deka hau? Ondo, perfecto. Emango zio beste txiki bat bazparez irikitzeko gero hauek egosten nahi danian. Hola jarri, horrela, eta barroa. Vale, hau listo. Hola txukun datzaigu irikiko. Eta hengo jaunaek hau vapore negozi, ez da? Vale, jarriko jaunaek. Hemen txe. Bambuko... Bambuko olmerongi? Bai, hor, perfecto. Venga, ezin jo, ingo deuna. Prepareta zau, solako... Kazuela txiki bat jarri. Asiako jateko nako. Danetizekau, zorionez, bai. Bueno... Hemen txeta, esan dezu, ordu erdi, vaporian, ez da? Ordu erdi, txiko, vaporien, da, gero, osten izten da purtsu bet, hau platerrotza da, da, gero moztu, beste foa zikin da martin, da jateko prest. Vale, hau etxek jata ondo indiaten, igual txikiago hartuko jata. Txikiago batekin, hau ondo gehatu dadila bertan. Bai. Ondo ikustek? Hor ondo. Hor ondo, hobeto, bai. Bestela bestian dantzan geldituko zaigu. Hau listo, hau honea, hau jarriko ju. Pixu bakarra jarriko diogu, ez da? Ez dugu beste pixu abia. Bateaz, Niko. Horrela, xe? Hau hemen vaporen negozten lagako deula zai. Eta bitartean erreportai bat ikustea jungo ditu. Gadoz? A ber. Kusiko zue, bode jatetxia eta indigo errezetara bat goxua. Oazen ikustea. Kaixo guztioi, Asiertako heldu gara, Gasteizen gaude, bode jatetzea erakutsiko dizuegu. Bode jatetzea Gasteizko taberna tipiko bat da, eta urte bat egonda itxita, eta orain dela 3 hilabete Asierreketani ireki dugu berriro. Betidanik bodegon gorbea deitu da, baino gazteak deitzen zioten bode, eta horregatik guk ipini izan diogu bode jatetzea, arrazoi horrengatik. Betiko sarma mantendu nahi izan dugu, bueltatxo bat emanez, jatetzea sartzen, argi gehiago emanez, berotasun hori, hurbiltasun hori, tabernari eta jatetzeari emateko. Goizetan 9:00 irekitzen dugu, gosariak ematen tostak, eta goizean zehar pintxo hotxak barran daude, gero baita eskatu daitezke pintxo beroak sukaldean egiteko momentuan. Eta gero guerditan azoka menua eta karta ematen dugu, eta gauetan zizkamizkak ematen ditugu. Gaurko errezeta da Black Anguseko dumplingak boiurrarekin eta sitakekin. Eta hemen ditugu osagaiak, erroizko olioa, hemen ditugu sitakeak, orduñakoak dira, kilometro zerokoak, gero pasta guantun, gero hemen dugu demi-glasa, Black Anguseko aragiekin egiten dugu, eta bareazkiekin. Hemen daukagu Black Anguseko aragia, Quintanakoa da, Bernedo Alboan, eta erabiltzen dugu aragi hau, zeren dauka koipe infiltratu asko. Eta oso melosoa geratzen da gero jateko orduan. Hemen dugu boiurra, kanpesukoa, gero hemen dugu ainanako gatza, eta azken aprote batzuk, hemengoak dira ere, trebiñukoak, eta da platerra bukatzekoia. Hasiko naiz dumplingak egiten, lehendabizi hartuko dugu masa, eta aragi pixka bat sartzen dugu barruan, eta sakito bezala egiten dugu. Gure jatetxean erabiltzen ditugun osagaiak, saiatzen dugu hemengoak izatea, arabakoak, ia guztiak hemengoak dira. Egin nahi duguna da hemengo produktuak ezagutzea jendea, zeren jendea ez du ezagutzen adibidez Black Angusa hemengoa zela, ez dakite boiurra hemen hartzen dutela, baina, ere, kanpoko teknika batzuk edo erabiltzen ditugu, zeren, ikusten duzuen bezala, dumplingak ez dira hemengoak, ez? Orduan, puntxo hori eman nahi dugu ere gure sukaldean, ez? Orain egingo duguna da, plantxatu pixka bat dumplinga, eta gero egosten dugu, platerra bukatzeko. Ni sukaldean hasi nintzen, zeren, nire ama eta familiarekin beti nengoen hor sukaldatzen eta hori, eta, azkenean apuntatu nintzen orain dia dela urte asko Baskikuloaren zenterrean. Egon naiz tiketzen Barcelonan, egon naiz Milanen, eta gero irekin nun nire beste jatetxe bat hemen Gasteizen, eta orain abentura berri hau hasi dut, Koldorekin,
bezeroi oberena ematea. Dumplingak egiten ditugun bitartean, orain egingo ditugu ere zitakeak. Moztuko ditugu eta salteatuko ditugu pizkatxo bat, soja pizkatxo batekin. Osagai guztiak prest ditugu, hemen ditugu dumplingak ja egindak, zitakeak salteatuak, bero dago ja saltza, eta hemen ditugu ja boiurra eta brotak eta hori prest, dana enplatatzeko. Bueno, Joseba, hemen duzu gure platerra, nahi duzunean, etorri eta frogatu, hemen gaude, bode jatetxean, Errementari kalean, Gasteizen. Agur! Agur! Aupa Asier eta aupa Koldo. Ai, ama, eharra eragilekin, eharra gauzak ateratzen dira, Dumplingekin jagoz ganera, eta gure zukaldeko bantzerakoak. Kontrolatzek, ez da? Hori bai. Ondo. Bueno, besarka da hondi bat, eta dastatzea jute gaituken. Muxo hondi bat, kuadrilla. Gurean jarraituko deu. Bueno, hemen txedazkau, gibela, betu, txiri-txiri egosten, Kolori hartzen, ja, poliki. Horita, eta gaina piperrak eharra koloria mantziogena, Bueno, hor jarraituko du egosten, gelditze zaiolako bendik amezea barba minutu, eta hemen egon da, bueltak ematen. Bueltak ematen, bere saltxapu. Algan hori pralin egiteko, ja, hau izan listo deku, ja. Guen ikuste ja tirakusten nahi nau praline, porque leheno esaten praline, nola inbierrik honek praline, nola inbierrik honek. Eta hori tendek, goxatu beste osagai guztiekin, eta hori ikusten dira nola teatzeken gorputzakin historia, eta? Hori apurtzen doa, purka-purke, da osagaizek txupetan, da apurtxu bete egitza gutxiko txagu, da gero ja birrindu, eta ja listo dakau, plateran zateu. Usinuzlako honepe itxasako zelako duzinedekon? Emateik zauzko ondartan itxokela, arroketan gehiago, arroketan, Bueno, esaiak, zerrekin gehiago lagunduko jat? Bueno, misonez alde batetik enbiu eta beste ponzu saltzie. Ponzu saltzie hotzadoa, bakarri zukua tarabide eta dana batera ipini... Venga, ne kontu jungo hornekin? Vale. Venga, eta hor birringailuak akela, hori ne kontu. Honek eusebizek. Hau ezein bertziot, azala raiatu bakarri zukuatea? Zukuatera bakarri. Vale, zukuatea... Sojagaz, mirinegaz, katsu buzi, da hau alga konbu, misona purtsu beta mostu zatitzu bet, eta garbitu. Horri kanpoko dekone hautze, kenduin bizako apurtxu bet. Bale, hau zer, egia salgaztai kanpoko kentzia bezala. Hori kenduin bizako bai. Eta zer dek, lizunadek edo zer dek zehazki ateatze zaiona? Daba, ez da, apurtxu bete txarrik erizi esatezako, ez da? Hori algi da, noria ze alderatute, gogorra edo... Hau jateko erabiltzen dabe bai, egozike, mostute, baina, bueno, esteko honeaz bestia zer ikusirik, ez da? Eta hor garbituko jat, eta gero ze txiki-txikin da sartuko dugu, nola inbierdeu? Zati bet ingotzazu, da mosketa txikitsuek eskinetan, da saltzien barruen ipiniko dugu. Vale, eta saltza dana hotzien esan dezu dikola? Dana hotzien. Eta honek bai hotzien emango dio bere sustantzia, Bai, gero dana listo dagoenien koleu ingu, da listo. Bikain, ezin hobe, aurtuko ja, zenbateko pusketa ikusten dek? Horrea, zorratuko zure, hortik. Pusketa, venga, ezin hobe. Bueno, taik, jatetxian. Ze gauza eskaintzen dituk? Zerren bila jutea jendia gauza gehiena? Bueno. Adibidez, asiatikoa gehiago topatuko deu, bertako janari gehiago topatuko deu... Erdi. Normalien aste barruko menuen normaltxo baizeten da, baina gero dastatzen menue egiten dugu egunero da asteburuetan, da hori gila baizeten da, bueno, berteko produktuek, baina hango geuzek azeta, jotzak, otxe hemen jatetxe nina zen dumplingek muduen, dimsum, honek, beha gero helabitez bustena, txarri eskuek, bertoko produktu asko. Baina adibidez egiten du, gioza batzu txistorraz beteta? Giozak ez beha, dimsumek, bustanegaz egiten duguz, horre platerrak nina zaro bat amarrute, hori kendu be ezin joten kartatik, ze jentie kejeo egiten da. Horren bila gutea, ez da? Bai, baten kendu nahuen dastatzen menuen, urtin lau bider egiten dugu, ez da? Uden, neguen, udazkenien eta oine udaberritzen, da baten kenduin hauen, da jentie kejeta, así que hori beti baten. Beti, hombre, eta jentia jakiteko dinsun hori, zer deko hori zehazki? Dinsun de dumpling bat. Dumpling berdin lagaiguk. Bai, ez da jotan muduen hau idik edoa, sakutxo baten esartzen da oblea, bustena barruen sartun, bustena egosik gero lau ordu, berane zukuatara, barru bete, da gero egin di, holako vaporera negozi, 3-4 minutu. Eta maira. Bai, ipintzen dugu beran saltzatxu bazganetik, eta gero zelan boniatozko holan puretsu bategaz, da... Vale, eta hori adibidez, masatxo horiek, masa horiek, danak bertan iten dituzue, irinak, masak... Masak horrek erosik jendugu, normalien. Konkurso da joaten hazen nien, nik iketez, arduen. Iketez beha koloriek emotetzen, bai, remolatxe egaz, edo asanabuz egaz, da guztitzate... Ikutu emateko, ez da? Bai. Baina, astantzien, aztien igual 300 edo 400 bierda diez,
azte manaz masak egin... Kiston treskantza, eta... Igual beste zukaldari... Nahikoa hemen, sartzeko hau guztia? Bai, perfecto. Oso ondo, nire kontu. Bikain, eta adibidez, ze eskaintzen dek? Noiz, esan dek bai menu batzuk iten ditukela eta bar? Dastatzen menu gukien dugu, da urtien lau bider aldatzen dugu. Urtien lau bider, lau sasoitan, ez da pentsatzen dek, eta... Udazkena, udabarrize, udi eta neguen. Eta astelena, bueno, segun niten jaieguna. Guke jaiegunik ez da. Ez da kasu jaiegunik. Astelenetik igandea. Beti menu berdina topatuko du, degustazio menua? Degustazio menue eta eguneko menue badau. Eguneko menua Asteko menue. Bai, astien aldatzen dugu eta... Pentsaten eguneko menua, asteko menua, hori astelenetik ostiralea izango da, astelenetik ostiralea, bai. Eta gero, ostiral gaua, larun bat eta igandia... Horrek ja, dastatzen menue, baina dastatzen menue egunero be aldatzen, ez da? Igande gaua ere bai irikitzen de? Ez, igande gaua, astelen gaua... Eta martitzen gaua, horrek itxiken dugu. Vale, ondo. Eta adibidez, jendia ze jutea gehiago, menua jatea, zenbat platerekin osatuta dago menua? Menue dekoz, 5 plater edo 6 plater. Vale, oza, 2 menu mota dazkazu. Bai. Eta jendia gehiago... Laburre edo luzie, zuke gero jendia torni, eurek esaten dago, a ber, ze gudan jan. Vale. Aste barrun igual gizau, jentia torna asteko menuen jaten, da aste buruen, bueno, aste barrun be torna jenti, igual dazatzen menu jaten, baina gizau igual uden edo opor sasoien, ez da? Eta galdetu bernillanaek, karta bere bai badakazu, karta jatea jutea jendia, o normalian ja behin horra juntazuka proposatzen dezu hobeto... Kartarik ez dau. Ez dau kartaik? Egi bakarrik menuek haze funtzionente. Ze ona. Hori hona, beti gaina gauza fresko eukitzeko momentukoa, eta gaina nahi bat esatitxean zukaldari den. Nik guztat ezait, norbait etortzen da nian nire etxea, nik gaur goizian indeten lan guztia dastatzia. Bai. Ze askotan igual goizian iten dezu, ez dakit. O dumpling batzuk, o gero iten dezu bertako gixau bat, gero iten dezu zerbait, eta gero etortzen da, eta eskatizue arraia vuelta plantxatzen. Eta nizertako indego guztia lana, gi hauek bi gauza jatea etortzeko, ez da? Azkenien, dastatzen menuekaz hori da, temporadako geusek erabiltzen dugu, ba, oine esate baterako, bantxoak, edo berdeladeku ipintxe, da uderarte, gero uden bai, atuna, o egala hori da, produktu fresko erabilit, da temporadaka. Eta adibidez, produktu asko ekartzen dituk asiatikan? Adibidez, alga hauek eta hauek bai asiatikan etorriko dituk, ez da? Horrek asiatia bai. Ardo hauek eta historiak, ez da? Bai, honek guke hori gure hornitzaietariko bat asiatikoa da, eta, bueno, eureri, igual gauza asko eskotza guz, eta? Vale. Produkto freskoak ez, baina honek algak eta honek gauza guztize, bai. Vale, gero bai arraiak eta historiak eta hori bertakuak. Bai. Vale. Bada, adibidez, hango... A ber, amene, osta bez, zuzenek eta hemen, lasai. Ni bitrozeramika gazelase ondoran. Emango zio, eta batatzea eta tope jarriko jo. Bai. Vale, eta uno laitxalin zaigun bambuan ere, martxan jarriko jo. Gibela iten juteko. Baina beruaka, Basia. Osondo. Ordu nolu indek, behin birrindu, berriro pasatu honea... Apurtxu bete itxiko txagu reusiuten, da gero mangara paseko dugu. Vale, oza, potol xamarra geratu behar du. Apurtxu bete. Praline bat bezala, textura. Bai, hori da. Vale, ezin hobe. Hemen txe, bi zukuak osoik amota ditut, Bai laranja eta bai limoiak ditak, Vale. Oin soja apurtxu bet, mirin apurtxu bet. Eta gero, arraia hori zenba botako jat. Arraile horrori. Hori bi koiaraka da, 3 koiaraka da. Vale. Eta gero hemendikan erabiliko dauna zer da? Alga, zukua, vale. Eta alga botatzeko erabiliko da, bakarrik zapore emateko erabiliko da? Bakarrik zapore emateko, bai. Vale. Hau itxibide 24 orduen, maseretan. Vale. Nik ekarri hodia bate neuken je. Vale, gero egiteko trampa txikik egiteko egiteko, ez da? Bai, jendeak ikusi alizateko nola bukatzen dian. Ordun hemen. Vale, hau da. Hori de mirin. Mirin, ja. Mirin de sakien ardo gozoa, ez da? Soja saltza. Guk hemen adibidez soja saltza esaten dugu. Baina asko daude, motak, ez da? Bai, gogorrauak, suabetxauak, normalien kontu eda, bota dana, bilur bari. Bai, hau dildurri gabe. Da mirin be bai, bisek. Venga, dana barroa. Horrek soji etekona da, urea ziken da, apurtxu bete rebaje, ez da, gogorra ize bada, han esaten da dark soja edo light, da hori baltza dana, potente egila guretzako. Potente larrei, guretzako larrei. Vale. Eta, zuk adibidez hemen beti suabi erabiltzen dugu, oza, dark hori ez da ikusten edo... Nik ez dut askorik erabiltzen, inoiz erabiliot, baina egiten da ureaz bajatu apurtxu bet eta da listo. Bueno, eta Jurgi, lehen esan dek berdela erabiltzen dekela, guantxe menuan dakakela. Bai. Nola prestatzen dek, zei kutu ematen dio berdela horreia? Berdela gaziketena da ensalada txubet, ensalada beroa, baina saltza berde bategaz
hango azelgak. Azelga txiki jaula paktxoia. Bai, paktxoia saltza berde batek jot, da gure berdelak eskabetxe eta egiten dugu laban, da gero saltzatxua esganetik, eta, bueno, gozo. Hau zema gotako ziot. Apurtxuet. Vale. A ber, atzekaldea hartuko diot. Orduan entxalada templatua bezala itendek, Bai. Ona. Zea, oine antxoan temporadiales, bai, antxoa marin ikin duguz, da horrekaz nigirizek egitez. Baina nigirizek arrozaz barik porru brandada bategaz. Porru bertan soloan dekote zipin eta arek erabiltzeko apurtxu bete. Baratzare bai ematen dio gegurra, Bai. Bueno, hobi muduen apurtxu bet, aikeri guztetezako eta niri bai, eta bueno. Ondo, eta nundak azue? Gerniken bertan, Gerniketik ondartzatara urtetan, handeku hortu eta han ekin dugu apurtxu bet, ezta? Ona, oza, idea izial lekuakan pasatzeitu. Bai, denpora askorik ez dut ukitien, baina, bueno, oine aprilien eta maietzien, Aldan neurrien. Aldan neurrien bizar joango nazota bertara, abak eta ipintxe zoin, babak, datorren nilene daztatzen menuen ipintxeko, da, bueno. Hori bak, ez da, bertako produktu okitzea, eta gaina aitak indakua, eta, bueno, ire gainean ezautu, no? Lurretikan hartu gauzak, eta... Gure gauzek erabili, porruepe asko, eta, bueno, danetarik egiot apurtxu, eta, bai. Bikain. Bueno, hemen bagiztak, Beitu, hemen dakau gibela martxan. Nazketa honekin gero zeingo deu? Murriztu inbiar deu? Ez, hori maseretan txiko dugu 24 ordu. Bale, eta esan dekena ekarriekela, ja bestia prestatuta ja maseratuta. Eta gero kanetik saltzi botateko... Bale, eta maseratzen genian, zeitenek, iragatzi eta listo? Iragatzi eta listo. Ondo, ezin hobe. Eta hau, behitu zeitzura hartzen nahi dan, lagunak, usaila bai erra... Itxasoko usine. Utxasoko usaina. Engo gune da, manga baten sartun, da osten itxi, da listo. Bikain. Bueno, eta dana biderauta gaunez, gero voltatuko gea maionesa aitea, nola deitu jo maionesa? Misonesa. Misonesa aitea, eta bitartian jungo gaituk, Miraiez erretegira, ikustea zerrezeta, prestatu duen. Guazen area. Kaixo, eguerdion denai, ni Goreti naiz, Aiete auzoan gaude Donostin, eta gaur Miraiez erretegi erakutsiko dizuet. Bueno, erretegi hau iriki zen 1976an, Jose Luis Miraiez eta bere emazte Josefinak bere bi alabakin etorri zen honea, Oriotik, eta Jose Luis Orioko arrauntaldeko patrona zen, eta aldi beren sukaldaritza asko gustatzen zitzaion. Eta orduan, Orioko parrilla horiek honea ekarri nahi izan duzitun, eta hemen jarri zuen jatetxea. Beraiek 30 urte ondu ziren hemen, eta gero jende gehiago pasada, eta gu guain dela urte bat gutxi gora bera etorri ginen honea. Leo, nire bikotea eta bazkidea, bera argentinarra da, guain dela 4-5 urte etorri zen Euskal Herrira, eta bai euskal kultura eta euskal gastronomia asko gustatu zaizkio. Eta, aldi beren, parrilla Argentinan oso elementu berezia da. Orduan, hemen aurkituzun pixkat bere lekue, eta guain, lehengo oiturek, arraiek, bisigue, txuleta, rapea, oide nahi txeu, eta aldi beren, Argentinako aragie eta beste janari batzuk. Aiete oso leku familiarra da, jende gaztea umekin etortzen da honea, eta mota guztitako zerbitzu daukeu. Umentzako ebaitxoko bat daukeu hemen atzen, beraiek jolasteko, eta gero menue bai umentzako eta bai helduntzako. Bueno, ez hautu zuia pixkat gure historioa, eta guain parrillara joanenga, bai gure parrilleroak plater bat prestatuko diuta. Bueno, hemen daukeguen bai, gure parrilleroa eta Euskal Herriko parrilleroiko bena. Eta gaurko platera izanen da, olagarroa pure patatakin. Osagaiek die olioa, piper hautxe, perejile eta gatz beltza. Eta olagarroa eta purea. Parrille prest daukeu, orduan goazen olagarroa prestatzea. Plater hau asko gustatzen zaio jendei, eta nik uste gure karakteristikoa bezala dela momentu honetan. Eta probatzen duen guztik bueltatu iten dio. Jende gehiena gustatzen zaiona da olagarroa, bisigue, rodabaioa eta rapea. Hoi da gehien ateatzen dena. Eta gero, haragitan, txuleta. Plater argentinoak dauzkeu chorizo krioioa eta empanadak. Arrakasta asko dauken beste plater bat da provolonea. Provolonea parrillan itxeu eta hori jendei asko gustatzen zaio.
olagarroai buelta emango diuia, gehien bat karta eukitzeu, bai astelenetik ostiralera eguneroko menue eukitzeula, baino bestela karta. Erabiltzeun produktue beti freskoa izaten saiatzen ga eta hemen bertakoa. Olagarroa ja prest daukeu eta ja prestatu ingo guain plateren jartzeko, lehenengo moztu ingo du. Bueno, Joseba, hemen daukeu gaurko errezeta, olagarroa, eta gu hemen gelituko ga terrazan, gure plateraz disfrutatzen, Aieten Donostin, Miraies Erretegin. Eskerrik asko. Aio! Aupa, irukote, ze ona, eske olarrua parrillan, bine hosita ikutua, parrillaiko ikutua eharraek, Parrillaiko ikutua oso, hame Gipuzkoan ganera zueke famona deko zue, así que... Egia zan, ze txukune indezuen, eta jarraitu horrelaxe, jendia igosatu alazten. Bezarka da hondi bat. Gurian jarraituko deu, eta behitu, hemen erakutsi nahi dizuegu, nola daun, nola gelditu dan. Beak ekarri duna, behitu, bukaeran bota dion hautzoiek, gero itegue gelifikatzeko gorputza modeko. Gelkrema hori batez alga bata, ez da, da gero tritura gailua tritura eta holan gatizako. Eta, behitu nola zehon, horrela gehatuko zaizue, egun batetik bestea lagaber da hola, ze konbeni da, ozgailuan o... Ozgailuan. 24 ordu, da 48 sistemazuz, beto. Beto, eta gero behitu ja, ze gorputza batea zaion, Buah, eta hau da, kiston goxua benetan, eta ikusi zuen zeherra zindeut. Bai. Naztu, utzi marinatzen, ez da? Eta hurrengo gunean birrindu. Hemen txedakau, gibela mantxan, gelditze zaiola pare bat minutu bukatzeko. Bai. Betu ja ze gorputza hartu duen, egosita dao. Praline beha listo deku. Eta praline ere bai, betu ze gorputza hartu neak utzi, bueno, bota horrea eta ikustiko jendiak nola. Manga baten sartuko dugu. Ze gorputza dakan. Hola, xe, beruan, ez da? Gero pixkate pelduin behar dela esan dezu, ez da? Pelduin bida bai. Vale, behin mangan sartuta, ingo deuna da itxi, eta igual ozgailuan sartu pixkatu. Apurtxuet, bai. Haber, remotu mazkuden pori otzitzeko eta... Vale. Eta nik adibidez. Koiera txuet, izten maztaz guertik, segundu baten. Bai, tori. Ondo aprobetxatzeko dana. Hombre. Hori beti izatea, Gutxio juten bada sakarrontzira, Patrikan gehiago gelditzea, Bakizu, hamene gure mingaino esatez dagoena, Mexikon deitzetzie, La Miserable. Bai, La Miserable, tan arrapatzeko, bai. Vale, onda. Hori praktiketan atortzen dizien eta beti izatetzie. Zuek nomini egura zuek kobreu, 60 zentimo azkera, bat... Miserablea asko erabili. Saltzak eta dana. Ondo harrapatu. Dudi gabe. Eta, zesan benetzen guen izan dezua, praktiketa jute zaizkizu jendia, baina badakite bai kursok ematen dituzula, ez da? Bai, han miribillako txoko baten, malaspera txokoan, malaspera, esplikera guen lengoan, Bilbone... Oia, erreportaia bialdu zen duna. Ordun Peruko historik itena izinen, zebitzen bat ointzen duen. Peru eta kausa limeña, kausa limeña eta zebitzen bat ingen da, han tailerrak emoten duguz urterokoak, eta gero dauz monografikoak, ez da? Perutarra, Mexikarra, Japoniarra, Euskal Zukaldide bai, Makaioa pilpilerara, Bizkaiarara, apurtxu danetatik. Eta jendia zerren bila jutea gehina, ze gustatzen, exotikoa nian pixkaz asiatikoa eta... Egiz izan, baina bertoko zukalkizek egiten be, jende asko tortzen arduan. Bai, jenti danetari. Jende asko gustatzen zaio azkenean, zukalde nintzea. Bueno, hau bola xeutxiko deu. Azkarriteko ozgailuan utziko jat? Ozgailuan, bai. O izozgailuan? Izozgailuan, azkarrago ingo, ez da? Bueno, azkarrago epeldukoa. Aper, apurtxu betik jemada. Vale, hori listo, martxan. Hau ere bai. Bueno, hemen faltazaku misonesa. Misonesa jarrizak martxan. Ningo etena da, xibuleta ere fina mostu bihar deu? Bai. Venga, mostu xibuleta pixkat. Vale, nik beti esaten detena, xibuleta mosteko garaian, jendia iteu golpe eman. Eta garbin behar dana da ondo moztu. Arito txukun-txukunak ateatzeko, ez da? Aiztoa ondo... Hori azteko eta behin. Oltzo zorrotza hon behar du. Bestela Mateus, nik iten du nahi zapaldu geho galdetzeo eta praktiketan. Oize, hortzakin moztu aldego, Japonen, zukaldarizek, zerbitzu eta gero, asko, geratzen die beste ordu erdi aiztoak zorrosten. Bai, hemengo harakinak bezala, ez da? Bai, da eurentzako hori da geuse bat, jode. Oso importanti. Dudi gabe, gure herramienta beti zaindu behar da ondo, Hori asko. Esateote, jentea etortu praktiketan, abera aiztoak ez batez izten, ez da? Badekotez bat edo bi, jentek erabiltzeko, baina normalin niri gustatzen bakotxak beran aiztoa ekarti. Normalin, hobeto tratatezu zure aiztoa, noberana bada besti da baina. Eta badakizu noiz azten dan indarra galtzen, noiz azten dan fideo digaz, amutza gelditzen, ez da? Hori da. Bueno, hemen txek, ni usten gibela listo da kaula, eta hemen jarri eta hau berez ozgailuan esan digu sartzen dala,
eta 3-4 orduan ostuko zan erabiltzeko. Baina gaur, nola gaur egun azkarretorriko zaigun, ingo deuna da hemen gela eta uretan sartu, azkar ostutzeko, gero moztu ahal izateko. Bueno, nik hemen maionesa baten jot, da oin botako zagu miso gorrize, ezta? Vale, zergatik ez dio bota ziratikan adibidez? Montetako, gura bote gero azkenin... Vale, nahi bukaeran bota, eta gero ikutu eman, ezta? Holanda. Vale, oso. Hauak izutana, soja pasta fermenta haue. Hori, adibidez nik etxian iteiat euskal ramena, eta hoi botatze zio goiaraka pare bat. Misoak sopak eta saldak eta iteko. Kistonadek. Eta gaina, esateiat, iteizkiat ramen korrikalariak, eta esatek, lau barazki bota, hori salteatu, arrautza pare bat egozila jarri, eta gero barazki gordin pare bat gainean, da gana harin iken da salda eiteko beste modu ezberdin beta, ezta? Bueno, eta esan desun bezala klasik eta ematen notezala, baldakazu azken txampa hontan kurtsoik emateko, zer da kasu hau? Untxe kursoa bukatu baina harina hau nino paella kurso batekot, pastelgintza kurso bebai, japoniarra gatezaku, eta, bueno, hau nino beste 3-4 klase edo gatzen di, ezta? Ona. Eta, horze, zu bakarrik dotezea, buru belarri, irakasle desberdina daude, o nola? Bueno, oin neu lehen urtea ziren 2 egon gara, eta oin neu bakarrik gatunaz momentuz, datorrutina ikusiko dugu, baina, bueno, denpori ekotel jatetxea alboan dau, 5 minuture... Eta jendia bertan nahi badu apuntatu noa junbiara, nun topatu beko dugu? Malaspera webgunien, handeko zuz tailerrak, katak egoten dira bai, garagardoanak, ardoanak, da, bueno, informazio guztia Malaspera txokoko webgunien, ezta? Bikain. Bueno, hemen txe. A ver, Jurgi. Hau listo deku. Hemen dakak, indeun saltza nola ditu joko nahi? Ponzu saltza. Hemen? Misonesa. Hemen, gibela. Aberroztu zaigun, zuztezu nahiko ostuko zala mosteko? Bueno, mosteko... Saiatu ingo gaituk, ez da? Gaur egun bat ator, da saiatu ingo gara. Bestela xamurra egongo que bai, Platera hartukot. Platera heldu. Bai, hori platera eratzeko, ez da? Bai. Vale, ateako jau, heldu. Hola, likido pixka gehatzen zaio, hori kendu ingo zaio, ez da? Untxe, filme kentzen zagunien, aprobete kenduko zagu hori saldatxue berak gibelakata dauena, da lehen izune nazkeiteina, eta... Baikain, jarriko zu hemen, hau, nabeak, ezeroitzeko, beraka ezeroitzeko. Zer musgatu zaigun. Egin gaurren, aldezin detena, guk hori mikuita zenbat olako inditugun lanian, garbitu, hori bai, pixka brandi pixkatekin, piperrautza, gatza, eta gero beti egostea sartu, Atiaz, ez da? Atian gibelakin. Baina hau igual sanu izango eta asiatik, hau naturala, hau ez dek zebadero baten egon janda, hau gibela naturala, zekak, ez da? Itxasoti dator? Itxasoti zetorrek, hau. Anisaki ze ondo kendu batzazu, problemarik ez dugu. Bueno, nahi alde guraiza batzuk igual hobeto kentzeko. Igual, bai. Bai, heldu guraiza, baina. Oso ondo. Hori bai, hau tita baten ostu dugu, Komeniko zan, esan dezun bezala, egun batetik bestea, eta horak geldituko zan mikuita bezala pixka kompaktuago, ez da? Baina hau, epeliane goxua egongoek, Epeliane egongoek, xamurra. Bueno, hartu dezu platera, hemen hauken kanpora, olio hauekin ere bukatu dezu, oso ondo. Bueno, eta gero ze, gustatzea altzaikiri, jobila baratzakak, zoze gehiotako denbora emateik? Ba, bueno, pelotan jolastu bote... Pelota salia aiz? Bai, palara jolastu bote federeta, hemen Gipuzkoan Euskadiko txapelketan zein finalak eta jokotuten hau, da, bueno, on ja ez, on ja... Noiz jolastu ban azkeneko partida? Azkeneko ja, 3 urte, ja. 3 urte? Ja, itxio eta putxe beta. Ona, zendifinaletaino ordun, Bai, irabazi inoiz bez, baina, bueno, beti hortxe... Eta guen lagunak inda zaiz gelditzen gutxinez paleta jolasteko? Batzuten bai, baina, bueno... Bakizu, jatetxea denporak itxia goten da, eta, bueno. Ze musgatu zaigo, pixkato gehiago zu biharko zuen, ez da? Baina, ondo dago, Ondo dago, no? Politxo, bai. Ze itxura, eta ze kolore hartu izkiken, Gauza ja, da gibelana, baino itxasokua, oso berezia. Bale, ozgailuan dagauna ateako izute bai, izozgailuan dagauna, bale? I hemen hizkuntza berri bat ikasi behar deke bai, hauek, osagai guztia hauekin da. Nola moldatu izan, unitzania japonesea eta gi? Ja pixkat ikasita egon edo han ikasi behar izan dana? Bueno, bertoko berbak eta bai, baina, han gizau, ez da, batez barazkizek eta hango berbak bertan, ikesin hau zen gizau, eta... Baina bai, inglesez egin, normaldien inglesez, baina jente guztiek ez dak ingles. Orduen, ogitze erosten joateko, edo taksi hartzeko da problemak, beti. Eta nola moldatzea izan? Inglesez, jente gaztiegaz ondo, jente nauzizagaz, lagun bertoko lagunek, han badauz Bilboko jente asko egon zan, Japoniarra ikesten da holan, da, bueno. Eta haiekin ibili behar? Bai, grupo bat egon zan, WhatsApp grupo bat, da haiekin un grupo txo, eta... Kartel bat ez eukan traductoriakin nola jendia izateko traductoriakin edo, hori ez. Bueno, orden, alde batetik... Gibela listo dakau. Vale, oin misones apurtxo beti bingo txabamene dekoretako. Vale.
Ondo. Honei, punta txiki bat ingo ziot horrela. Punta txikitxu bat ingo txagu. Vale. Txiki jaingo dit, Bai. Vale, horrakak. Nire kontu. Hau, hemen gutako sagarrontzia. Txikitxu egin aldianik. Ondo zio. Iepa, egarra. Eta, azkenengo, ponzu saltza, teksturiz eta botako txaguganetik. Artista hutzaiz, Jurgi. Bueno, beti platerre apurtz bete ezberdinak da originalak egin guztetez. Eta bai guztetez gaina toke gelatinosuak eta historia hauek eta hola oso presiatu ditukan, ez da? Alga asko erabiltzen dalez, Testura goxuak egia esan, bai. Hor piperra hutza, hori pikantia alda. Pikantetxu apurtxu bet. Vale. Sesamo zurize, ganetik. Eta gero berakatzazineko gatza. Bikain. Eta, xibuletan ibotako ziot. Rapurtxu ganetik. Leku berdinean. Bai. Venga. Nagusi. Ezin hobe. Ze gauza berezia prestatu igun gaur hemen Jurgik. Hemen, sapuan, gibelakin, indako, errezeta mundiala. Jurgi, mila eskarretotxagatik. Eskerrik asko zaraitu fusilluan, zaraitu olatuan. Eta goxatu arazten, nunda osura jatetxean, nuen jun berdia. Ondori botxo, Bilboko aldezarrien atxuri hartien, sanontongo zubixen albo-alboan. Bakizue, jun eta goxatu. Bueno, lagunak, aio, pera, aio.